Bai, uste dute prestaketarik onena playoffa ondo, edo gogoz edo behintzat animoz pixkate ondo ailegatzeko gaur irabaztea zen, hori argi genuen, eta taldeak irabazi du, merezita gainera ez gaurkoa gaitik, baizik eta merezita azkenengo partidutan uste dut taldeak ahalegin eta merezimendu asko egin dituela partiduak irabazteko, eta ez dugu lortu, eta horrek azkenean pisatzen du, ez? Denbora irabazi gabe, eta gaur azkenean garaipena aurkitu dugu, eta posik oinia datorren astean partidun bat iten dugu. Bai, azkenean bagenekien prestakuntzarik onena hori zala, gaur irabaztea, hori hitz egin dugu, aste honetan, garaipen bat behar genuela, pixkat liga ondo bukatzeko, eta behitu, taldeak partidu serio bat egin du, berriro porteria utzean utzi dugu, hori ere oso garrantzitsua da, guretzat, eta oin Alavezen kontra daukagu derbi polit bat, eta ia partidun bat egiten dugu, ikuruan.